Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, ekuazio baliokideak zelan eratzen diren ikusiko dugu. Dakizuenez, ekuazio baliokideak soluzio berdina duten ekuazioak dira. Beraz, oso garrantzitsua da ekuazio baliokideak eratzeko baliokidetasun hori mantentzea. Bai? Eta baliokidetasun hori mantentzeko bi ezaugarri hauek erabili ditzakegu. Alde batetik, ekuazio baten bi atalei zenbaki bera kentzean edo batzean soluzio berdinak duten bi ekuazio eratzen ditugula, eta beste batetik, ekuazio baten bi atalak zenbaki beragaz biderkatzean edo zatitzean baliokidetasuna mantentzen dugula. Eta orokorrean esan dezakegu ekuazioaren bi ataletan eragiketa bera eginez gero zenbaki berdina erabiliz, baliokidetasuna, ekuazio horien baliokidetasuna mantenduko dugula. Ezaugarri hauek hobeto ikusteko bi adibide prestatu ditugu. Ikusten duzuenez, bi adibide hauek bi adibide hauen soluzioa intuitiboki ikus daiteke, bai? Hau da, zuzenean ebatzi ditzakegu ekuazio hauek. Gure lehenengo ekuazioa isa gehi 3 berdin 5 da. Eta ekuazio honen soluzioa, hau da, berdintza hau egiaztatzen duen isaren balioa da. Bai? 2 gehi 3 berdin 5. Ekuazio honen, ekuazio baliokidea eratzeko, bi ataletan 6 kenduko dugu. Bai? Lehenik eta behin, -6 idazten dugu bi ataletan, eta ondoren eragiketak egiten ditugu. Isa plus 3 ken 6, minus 3, 5 ken 6, minus 1. Bai? Ekuazio berri honen soluzioa bi alda? Ikus dezagun. 2 ken 3, minus 1, ezta? Minus 1 berdin, minus 1. Hau da, ekuazio honen soluzioa B, isa berdin 2 da, eta gure lehenengo soluzio hau, gure lehenengo ekuazio hau eta bigarren ekuazio hau, ekuazio baliokideak dira. Beste ekuazio honetan, 3 isa berdin 12, zuzenean aurkitu dezakegu be ekuazioaren soluzioa. Eta zein da? Zenbaki bat bider 3 berdin 12. Zein da zenbaki hori? Bada, ezta? 3 bider 12. Ekuazio baliokide bat eratzeko, bi atalak biderkatuko ditugu bider 2 bat adibidez, bai? 2 bider 3 isa, eta beste atala 2 bider 12. Eragiketak egingo ditugu, 2 bider 3 isa, 6 isa, 2 bider 12, 24. Bai? 4 izango da gure bigarren ekuazioaren soluzioa? Ekuazio baliokideak izan ez gero, izan beharko litzateke, ez da? Ikus dezagun. 6 bider 4, 24, ez da? Beraz, 24 berdin 24. Isa berdin 4, gure bigarren ekuazioaren soluzioa da, eta lehenengo ekuazio hau eta bigarren ekuazio hau, ekuazio baliokideak dira. Ezaugarri hauek, ekuazioak ebazteko erabiliko ditugu, bai? Gaiak tokiz aldatzerakoan. Gure kanalean hainbat bideo dituzue honetan sakontzeko, bai? Eta gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.